askoren haurtzaroaren simbolo dira Imanol Urbietaren kantak. Urbietaren ikasle hoiek ez dituzte errez ahaztuko, jolazen eta bestien bidez berarekin ikasitakoak. Ikasle horietan oinarritu zen, haurtzaroko soinu banda bilakatu diren hainbat eta hainbat abesti sortzeko. Horren adibide dira Mac Mikel, John Brown eta Run Robert Run kantak. Urrenez urren, Mikel Biain, Jon Ugalde eta Eneko Olarra ikasle hoietan oinarrituta daude hiru abestiak. Ilargi Agirre Berriako kasetariak, hiru ikasle hoiak euren irakasle izandako Imanol Urbietarekin elkartu ditu. Emozioz beteriko topaketa izan da. Mac Mikel, Mac Mikel, bagoa. Lau urtez izan zen Urbieta Zarauzko ikastolan irakasle. Mikel Biain bere hasierako ikasletako bat izan zen. Nahiko bihurria Urbietaren esanetan. Eskolan marrazten pasatzen zuen eguna, eta bere marrazkietan oinarritu zen Urbieta Mac Mikel abestia sortzeko. Bere mutu jona zan, baina bere eskola bat, maixu bat entzat, oso berezia zan. Beti marrazki jarri dut. Egun bat, ian da besti, ian da. Zer marrazki eta beti indituak. Bakkeru bat. Harben da behitu berre? Beti, bakkeru ez la indioa zan pasen da. Indioko ez da. Mac Mikel, Mac Mikel, badoa. Aldi pinto baten gainean, kastu bat ahoan, pistola gerrian, Mac Mikel badoa zaldian. Apatxen lagun egitzen, neko mantxeen maitale, ez zuen izan gehiago, txuriekin traturi, pupu! Hori, baina hori dena, bueno, claro, nik indioak eta zaldiak eta pintatzen ditun eta beti bakeruan alde itenu. Ni beti, claro, huaxe erakuste ziun, mutuiko zorretan erregegunean ekartzen zituen pistola, plastikozko txapel bat eta xerifan izarra. Eta orduan ba bueno, eta Manolon bitartez ba bueno, ikasi genuen da sartu zen da geu konturatzen za ba indioak etziela gaitua bez. John Brown indio txiki bat zen Jon Ugalden oinarrituta dago John Brown abestia. Etxeko txatu Urbietak Ugalde. Musika eskola eta Urbietaren etxearen artean igarotzen zuen eguna umeetan. Adibila, etxekoa da. Hameli guztia. Ez bakarrik, zandu metela zemia laguna ez dena, eta dira zemia bali ditela, maia horretan. Xabierrekin, zazpi, zortzi, betzi urte, ama, Xabierrekin, eta Xabierrekin jolazten dut. Gehuzte musika eskola, gora eta bera, gora eta bera, ba... Txerrekale, musika eskola, txerrekale. Azbain manean musika eskola nien, etxia. Formala zan egitea. Formala hau esan. Ni goratzen naiz goiazen itizuna hori, zua, goiazeko zua, eta gabilan kontatzen zion, indioak eta Mac Mikel nola eta jo, histori bat zu. Oia zen nola, dutu zua agurtzako zen, gabian elkartu zuen beha gitarrakin, eta kontatzen zion ba, histori hori. Ran, Robert, ran, popo, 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 ran, Robert, ran, popo, Martuteneko ikastolan ikasi zuen Eneko Olarrak. Oso ume izia zen. La urte zituela, erregeek jostaiuzko Run Robert bat oparitu zioten. Garai hartan, Urbieta zen bere musika irakaslea. Eta pasadizo horretan oinarritu zen Run Robert Run kanta asmatzeko. Traktorra, motorra eta Run Robert bat zantzera. Eta eskolak ginean. Ni izterra digustatzen bat zait horrela. Mendi personifikatu gabe, baina personaje hori benetan. Hortik zorra izan da hori. Eta gila, exito handi jaukidu. Bai, buen dikantaka, eh? Imanol Urbietaren irakasteko modua ezen batere ohikoa. Irakasle aintzindaria izan zen. Aurrekin zuen harremana berezia zen guztiz, eta bizipenen bidez irakasten zien. Egun guztia kantuan pasatzen dut. Oida, zuek eskolan ikaste egin ditun gauzak, baina beti arbelian da gauzak esplikatu, baina gero erakuste zizkion
egin kuizunakin, gauzak nola zian, euskal, leno euskal herriko garaibateko afaita zain goitu da. Goia zate jute ginen da, azte gara guztia talo jaten, txoizua ginda, ez netan taloa guztia, eta hori. Gauza, egio beste baten, ba, zagarrak eta biltzea, eta zagardoa nola izan, ez da ginen goba zarrira. Bain deskorritu edo, zer batik hain erresa egin zaidan, edo umekin komunikauta. Eta bain txen pentsatu eta komunikatu edo. Izango da, nahi mentzat umeak maite ditut, zure baizaneko eta zure bai. Eta hori normalean begiak espresatzen dut, ez da? Dani, uste begi xamurra egizan ditut, eta umeak begiak eta umeak beti. Neri abezela hartu dut. Ikan, ikastolako izan zen, guztien, ba, beste, geho gure bideitxo egiteko, buruta zenua gatatzen dut, inberzatzen genuen, ba, grabatzen genituen zintak eta goia zen da grabatzen genituen saldu ite genituen, itxe, familia, hau, ba, diru pixka tatatzeko. Kantariak, ez? Hau kantarien bilora, borik izan zen. Bai, baina, bueno, orduan, hortan ibiltzen ginen, eta gero, ba, saltzen. Eta saldu eta kontsegin ez egoten? Iruak, biajeako. Urbietaren kanten protagonista izateak, arrotasunez betetzen ditu bere ikasle hoiak. Lau urtekin da, areaguaz, area bialdu urterako, eta urasuak, eta baina gero denborakin, ba, ikastetzen. Eta zure zinara berat egin zuzela, rantua berreko protagonista. Semia daka de bai, mira, eta dira daka, lau urte eta emaztio egin esan zion dala, eta oin dala, egurtia nola hau. Esan zion da, gatu zara arrekin da, nola. Gero, areke berdin esan demai, nola, bestia eta bat, nola. Gero, denborak ikik ustete, ba, nireak azkizko nilusia, ba, egin gundu bat ez duzuna, eta hola, eta jatzen da, emaztiak esan, Bilarko unian da baita, izango hau da eta Baina nahi ez da, egun karen azal izan nian da, eniko zaitzen Luzi iraun zuen irakasle eta ikasle horien arteko topaketak. Pasadizo eta bizipen ugari gogoratu zituzten. Horiek guztiak bildu ditu Ilargi Agirre kasetariak. Berriak, igandean, kaleratuko duen erreportajean.